Zortiko etxeak, baserritzeak askok erateroen ostean lastatie. Askok eta askok egienak. Lastatie izitezan, barnase hartu den izin izitezan arriskoa izin arrisko hortik, zesta barnasarik hartzean da. Lastatien gordobea da idea, bedarra, lastoa, galtzue, egurre, azpikoaldean satza, kortako satzak, gero baserriko lurreri botateko. Orduan hori ziten zen egurrezkoa eta guk geure etxezarra dekogu ondino fatxadatekoz egurrezkoak. Batuiak ontzorriek kendun behaziten dutzigu lantzean behin. Baina, ontzorriek bere kentzean dutzigu teiatu ligoten duelako, ontzorri dekotere txiki gongo lukela marterape. Eta teiatu ligon ez dein bakarpituen behaziten dutzie fatxadea. Baina horrek jagoten deu, olak hartu izteien, eurie, asea, hotza, beroa, da bai itxiten dutzo olak ez da zenlar josite matxin braut ez da, hor bitarte itxite, hortik saltzean da barru alder diribe bai ontzorrie, eta horrek jagoten deu, apurbet baserri jagon iten deu.